eta ariketak egiteko toki egokia duzuela gogoratu nahi dizuegu. Eta urbildu zaitezte pixkanaka. Oinez ez? Oinez. Igual luzeak izan dira. Eneko alienteretzat gogarran eserez urbiltzaitez. 9 kilometrokoa ordu eta kireitz egingo da. Eta argentian bertzat. Jende famosia hasi dimen jende eta hauke ezatu ingetuen famosia da. Ganean dugu Oskarren ekitaldia, Xabi Trai eta Xabi Trai txiki, bat horreta bostunentekoa, beste amazeikoa. Zenbaki gorriarekin, Oskar gorriarekin ikusten dituzuenak. Direktora lagurreko bat dira, amazeik lortu eta zenbaki zuriori, dorsal zuriori dutenak dira. Lau minutu aurretik ekartzen duela. izan da, bueno. Neko lokaztu egia esan, divertigarria esan du da. Ni neko traketxe bildu naiz etxeetan batez ere lokatzetan.
Jokinek ordunarra bat nindun, hortzeko egurri zerrazea, baina oso divertigarria da politak. Golako beraz tarte ateratzen zenion, berakoan, etxeran harrapatu edo horlaxe bukera hasiratik ibiltzen edo horlaxe. Bai, hasita bukatu gola, elkarrekin hasi geha, jasan ere hor genuen, eta gero ja biego bat egin dugu aurrea, pixkat hartu du, gero igoretan ikartzen nion, etxeetan beha pasatu nindun, hortzeko egurri zerrazea eta polita da. Uste baino hobeto dago ibilbidea gutxienez lehenengoentzat, behin ja korredore ugari edo laizterkari ugari pasata gero loia eta ondituko da, baina bueno, guk gutxienez nahiko ondo harrapatu dugu eta ez egon loik eta korritzeko primerakoa. Bueno, garaileak esan digu inarrak divertigarria izan dela, hala izan handa? Bueno, bai, sufritzea eta divertizioa ustez batera jute diala gure kasu hauetan, da bai, nahiko gertu fungoea biok, tarteka aurreratzen nuen aldapa bera, gora ezinean eutxi nahian prizka sufritzen nuen behar baino gehiago agian, baina bueno, ondo pasa dugu, minik ez dugu hartu biok eta lasterketa politien degulakoan jendeari eskerrak eta bueno, pozik. Bi korrikalari ditugu heldunan, Nahi non bezala xata da, asunta. Beraz, zoruan ere, lokatza handirik ez da pilatu, orain izango dira lanak seguro esko ez da? Ba, hala izango da, baina, hala ere, zelai asko da eta bideon hartu daike. Zuk arere egin duzu, atzekorik etzen nuen ikusten eta aurrekorik ere ez, esan daiteke? Jokin ikusten no, baina banekin ezinezko zela rapatzea. Ni nire aita jun naiz eta gaur gaina ez nuen espero lako ikingo noniz. Ni zazpigarren bat espero nola, lasai etorri eta hola eske. Gertu nibilko zinen, Ba, Ez! Bai, zuzaren Amabos minutu eta 7 segundo. Hori dira, minutu. Lehen da duziko posto beraz, lehen da duziko izan Sergio Serrano nentza. Probako garailea, bere bikiak aduan zuela, korrikalari eta amaira korrikalari eta azkebilari zain dira batera, biak guztartzen, horian azkorro egitea. Bekatziz. Lasterketa inork egin duzu, bakarrik, ala nahiago edo hurbileko referentziaren bat edo behar izaten da? Bueno, beti hobeto baten bada ez dakizu ondo lan ritmo eta noben hartzen da, bai hobeto baten bada, baina, bueno, horten suertu da ez da inor egon da, nuko inoz. 2 ordu eta 27 minutu, horiek gure kontuak dira edo zuek ere denbora ibiltzen duzu hor buruan? Nik denporak eta erlojuan izan mina, ez tekete pulsometro ez tekete zeber, nik joten naz bukatzera eta listo.